Izan ere, Oñatira egingo dugu, Aloñamendiko espeleologia taldeak, pozik, bukatu duelako edo itxi duelako 2022 eta honezkero zerrendatuta dutelako 2023an egin nahi dituzten guztiak, eta ez dira gutxi. Oiana Elortza izan da erekin, ongi etorri Oiana. Eskerrik asko Larraitz. Tira, egitasmo ugari, Oñatiko lurrazpiak azaleratzen ari den Amet taldeak, ezta? Hori da, 50 urte baino gehiago dakoia taldiak, Ameteke, eta 50 urte honetan, hoitxe kobasulotan sartu, ikusi, eta kobasulo horreik, irritera horreik disfrutatziaz gain, izen jau euren lana, ezta? Fotografiaketara, neurtu, koordenadak hartu, mapetan kokatu, horrean euren lana da, bikoitza ez, batetik irritera hori zelaikin dauen, norekin dauen, da gero buelten datozenean berriro jasotakoak jaso ikin dituzte euren datu bazian, ezta? Oinezkero 1100 bat koba bai, Oizkorriko mendikatean katalogauta dituzte, dokumentauta, argazkixekin, neurrixekin, mapakin, danakin ondo jasota, horreketik asko Oñatikoak, Arantzazu aldian batez be, gehientsuenak, eta horretan jarraiketako asmoa dako, izan be, euren planen artean badau, beti sorpresan bat, edo beste, ondik asko inarren, beti dupokin dago baten bat, eta orduan planen artean dau jarraiketia, katalogaite jarraiketia, eta planen artean dau, oin arte indako, ero abiatutako proiektuen artean, ze irten bide emun, ze jarraipen emun, edo zerrein, ezta, bazederako Ursulu edo Lizartza edo izeneko koba horrekin, ezta. Iruditean ikusten dugu euren bulegoa, Aloñamendik atzeko kalen oinatin dakon buleguetan dako Ametepe bere bulegua, hortxe batzen dira kidiak, eta gero, hor dituzten materiala hortxe batzen dago, hor guztien zuen sokak eta ondo jarrikia, sokak, arropak, dana, orduan ez dauz Euskal Herrian espeleologia talde asko olako lokala dako inak, hortan suerte ondixako inetik, izan gaina Euskal Herriko espeleologia elkartiape bertan dako egoitza. Normalian eula garajetan eta bezalako lokaletan egin daue materiala, baina Aloñamendik txukundako hortan suerteako bai. Aipatu duzu 1100 koba, nire iritziz asko da, eta esan duzu oraindik ere gehiago agertzen ari direla, eta sorpresak ere topatzen dituztela. Egon da, aurten ere sorpresa garrantzitsurik? Egon da, eta ondiok postasun horrekin ez da, zideu urte barrixa Ametekoak, baina 2022an, lehen aziteko batzuk itxi dituzte, sorpresa undixekin itxi be, eta beste proiektu batzuko ikusi deuen beste zulo batzupe harritu inditu, entzun. Bukatu genuen adibidez harrikutzeko lana, Elena Galeria irten zen galeria berri bat, eskalada bat indagero, irten zen nolako galeria sare bat, galeria baino gehiago. Eta harrikutzeko saltza sistema osoa dauka 15 kilometro, eta oin aurkitu 3 kilometro gehiago, bada, batez eola kokoa baten dagoela behiratuta goiti bera, aspaldi gainean. Eta gero beste bi sorpresatxo, gehien bat Arantzasun inguruan, Arantzazu errekan, zifoi paso genuen, urak hartutako leku bat, urbari gelditzen danean, gelditzen da sentimentuz tapauta, areia eta zeakin, eta ulakatzakin, udiena garbitu genuen, garbitu, igual 3 egunetan edo, eta handi pasau, eta topa dugu, Arantzazuko erreka azpian dauen erreka, benetako erreka, kainoi handi bat, eta dagoeneko Arantzazuko erreka, oker espaldi manau, hori da, ia 6 kilometro dago gazuloa. Sartu gara erroitegi, hori dago 6an, Iturrigorri aldean, eta honezkeo gaude zindik azpian. Eta ez du bukatu. Hortako pasau behar izan dugu 2 leku urrazpian. 30 metroko zati bat urrazpian. Horre mugatzen du pile bat urgentia sartzeko. Azkeneko esplozioan 3 sartu ziren. Etorri izan bat Kantabriatik, beste Bizkaia inguruan, beste taldekua. Hori da, ez da, batzutan, euraz gain, beste espeleologia taldeko batzu betorten di eurekin batea lan egitea, izan be, pasaiken diolakoak, ez da. Ursulun eta Lizartzan be, barruan gaina bibakak dituzten montauta, gaba barruan pasaikeko lekuekin, baina pasaiken da, oin negu parte honetan ura dauenean, ezin sartu, eta gero, egualdi ona edo dauenean, borroan igual, jentia falta sartzeko, ez da. Orduan, borro da oin 2023aneko zereinetako bat hoixe da, ez, igual lehendik aziteko proiektu bidorrekin zerrein edo bibakak mantendu eta beste batzukin elkarlanian burutu o bukatu jarraitu,
aber galeria horrek noraino doia zein, edo ja bibakak kendu, eta bueno, indakoa, oin arte indakoakin, hori artxibotagatuko da, eta horretxekin konformago, ezta? Hori da beste helburuetako bat aurten dakoinak, jarraipena lako euren lanak, bai. Oiena, eta ze pixu du talde honek egiten duen lanak, hau da, erak pilatzen duten informazio hori, gero nork erabiltzen dut azertarako? Informazio hori, zentik izan dozku, bia dela edozein gauzetarako, ez da, errepide bat inbiar bada, edo parke eoliko bat inbiar bada, edo beste edozein proiektu edo jakiteko, jakin bia dela, kanpuan zer dauen, hori bai, baina barrua be, zelakoa, eta nun dauen, eta noraino egiten den, hori be jakitea importantia dela, ez da. Gero beste asko, fauna aldetipe informazioa ondixea muten dago lurraspixak, orduan, horbe, animalian investigazioan dabiltzenak, edo unibertsitateetan dabiltzenak, eta jakin gure izaten daue, hor barruan zer dauen. Informazio hori Europe adibidez animalixak eta topau ezkeo, somorruak eta topau ezkeo, informazio hori EHUko aditungana biraketan daue. Gero buru ezurrape topau izan dituzte, animalia ezurra, kasu horreikan, euran agindua da ezerrezikuketa, ez da, dauenetan itxi, eurak parte muten dago aldun dira, eta eura datu ez, eta horren horrek, arkeologiarako, historiorako, balixo dau informazioa hartzen dau, eta informazioa pixu handiko informazioa dela, eurak batzen dagoena, hori zauzko xantik. Inguru hortan, kareharria dagoen lekuan, ura zulo hietatik dabiz. Areharria dagoen lekuetan, uren zirkulazio diferentia da, baina kareharrietan hor dabiz. Eta batzutan arroak, ura sartzen da, zu pentsatzeu zu arro baten hor dabila ura, eta igual dago aldamenekuan, hori urbian garbi ikusten da, ez. Urbian hor ura ematen du, joanin behar dela, ez da, lehazpi edo, eta araian agertzen da. Urbiako ura Mediterranea da, hori bestela kanpotik ikusten ematen gezurra dala, ez, baina alaxe da. Urin ikusten da gaina Mediterranea. Hoi da, edo alabitxako ura, pentsaba alabitxan undauen, betetzen dira aragotzen. Alabitxan, ikin bali guzu ez da egita, gasoil izurketan bat eo zerbait, aragotzen ertengo da. Zertengo bat txabaltan eo araban. Zenbat gauza, eta aipatu duzu, Oiana, taldekide berriak behar dituztela, zer nolako lanak egiteko, edo ze funtzionamentu dute, zer egin behar du, Aloñamendi espeleologia taldeko kide izan nahi duen edonork? Ontxe, xaletik egundako bi horrekian ikusi du, ez da, igual kanpotik gauza bat itxuria, gauza batek itxuria bat eukiarren, gero barruan, zepazek den ikusikia, gauzak erabat diferentiak izanek ez da, horretik dago importantzia informazio horrek, eta ametekoa gura duena informazio hori jasoten pilaketan jarraiketia. Eroek esan dago, gaur egun 10-12 lagun, eta ez dagoela zertan 40 laguneko talde bat izan bihar, baina bai jarraipena eukitea, ez da, oso importantzia dalako informazio hori pilaketan, metaketan jarraiketea, oin arte, oin arte beti segidi eukideu amete, 50 urtean ekian, eta horretik informazio hori hor dau, eta departamentu batek, zail batek, obestiak, erakunde batek, obestiak konsultekin dagoen informazioa da. Eta eurak gurako lekei, horrek jarraipena eukitea. Eta, ikusikia gaina, baiaran dalak hori, beste talderik ez dagoela, baiara osora zabaldu gura dago gainago bidepena, kide berrixak sartzeko, eta inorrez bilurketako esan dau, danan dakomoko lana dauzelako ameten, eta danak dialako ongieto horrexak. Ez da egit, zerbait eiteko, datorrena ez dako beste kirol baten moduan daukala hastian bi entrenamentu eta partidua eta norbeak nahi duna. Baldintza bakarra da traba ezitia. Besteik ez. Trabaik egiten ez duen bitxartean, norbeak ikusiko noaino iritsi, ze egin, eta ni ustote, edo zeinentzako lana dauela. Dauz lan harina, kanpoko lanak, adibidez bain ja dinotan, gizien kanpoko lanetan gabitzen. Aste honetan alabitan egon ginen, eta sartu ginen koa baten 20 metro besteik ez. Eta eskaini espeleologia egiteko aukeria, zebestera espeleologia bakarrik ezin duzu egin, zorokeixia bada, koetan ibiltzea bakarrik. Gure aldetik behar dan formakuntza edo materiala ere, hor dau, orduan materiala erosteko beharrik ez dauka, eta informazio pila bat, hemen baino informazio gehiago ez da uinun, uinotiko kobazuloi buruz. Gu sekula ez asko izan, gutxi izan da nahikoa da, baina behar dira, banakatxo batzuk behar dira.
Hemen, izan behar duzu kuriosidadea, zer dagoen hor barruan, hori gauzak aurkitzeko gogua. Hori barik, eta hori behar da, besteik ez. Hori ukitzen nahikoa. Tira, baldintzako oso gogorrak ez dira, trabarik ez egitea, eta horre sakurretan jende desirte sartu daiteke, beraz, bailara osora zabaldutako deialdia egiten dute. Hori da, jakin gure izan ezkio bentzen lurraspia zer dagoen eta zela azertzen danez, lurraspi hori, kuriosidade hori eukiezkero, ametekin batein, eta bertako kide izateko aukeria dako hortxe pantean ikusten duzue, ametekin harremanetan jarteko ze bide deusen, eta horretako bat erabilitia jarri leke. Gainera, eura joan zen urtean adibidez, euren asmoa bada, epikin bat herritarrengana hurbiltzea, eta igual ateireki, edo olako saio ireki batzuk ikia betzet, ez da, fagazan urtean 2 saio zituzten herritarrekin batera, oso erantzun honak eukiebenak, eta urtengo helburutako babe bada hori, eta olako ape aprobetxo leke saioa, baina bezala bi bide horreipe, baiara osora zabaldik gonbidapena ameteko kide edo ametera hurbiltzeko bentzet. Mil esker, Oiana, informazio guztiarengatik izango da emankorra zalantzerik gabe 2023 ere, eta berriro ere izango dugu ametemen hizketagai. Eskerrik asko. Zeurit.